Eta ezikeran irakasleak eta junta horretan sartu aurretik, zer ziren, gurasoen juntea zan, edo baegoan beste eleizako ordezkariren bat? Gurasoen junta eta logiko eleizako parrokoa egoten zan. Vitoriano, korretanaz. Gero eleizako Don Paulino emoten zeitu zen, Don Paulino Solozabalek emoten zeitu zen katezismoko klaseak bai. Hor, beti egoten zen, eleiza menpea zegoelez eta kristau eleizaren menpean zegoelez ikastolan, eleiza zekusie zeukan eta zezana. Eta horretik, beti egoten zen, bai. Orduan, gurasoen implikazioa, gero imaginaten dut, dirua iminteaz gain eta egongo zala bere lagunduteko edo lokalak garbitzuten, edo lokalak atontzen, edo arazoak egozanean konpontzen lagunduteko, edo... Bai, gurasoak iten zeudien dana, gurasoak eta guk, gupe pinte duguz, hormak, arbelak, dana maiek garbitu, dana lehen ez zegoen azikera baten, garbiketako inor, gero bai egon ziren Elo, Mari Carmen, eta hiru-lau gurasoak zirenak gainera. Gero egunero zeregin asko dauz eskolak emoteaz aparte, ez da? Eta lan handi egiten zeudien, jente prestazan, eta nik uste dut hori dela gauzarik garrantzitsuna ikastola barruan egon dana.